Orain arte, familien, enpresen eta sektore publikoaren portaera nolakoa den ikasi dugu. Eta baita, haien arteko erlazioak nola ematen diren. Baita ere, ikasi dugu portaera hauek aztertzen dituen zientzia mikroekonomia izena duela. Aurrerantzean, ekonomiaren portaera globalak nolakoak diren ikasiko ditugu. Portaera global hauek adierazle makroekonomikoen bitartez neurtzen dira, eta ekonomiaren termometro antzera jokatuko dute. Adierazle makroekonomikoen bidez jakin dezakegu ekonomia ondo ala gaizki dijoan, hazkundean edo depresioan dagoen alegia. Adierazle makroekonomikoak barne produktu gordina, BPGA, langabezi tasa eta kontsumo prezioen indizea, KPI, izango dira. Barne produktu gordina, herrialde batean, denboraldi batean ekoizten diren produktu eta zerbitzuen balioak izango dira. Ekonomia hazkundean dagoenean, barne produktu gordina positiboa da. Ekoizpena handitzen denez, familiek errenta gehiago jasoko dituzte eta ondorioz kontsumoa ere igoko da. Langabezi tasa, herrialde batean lana bilatzen ari diren pertsona kopuruak osatuko du. Ekonomia hazten ari denean, ekoizpena handitzen denez, pertsona gehiago behar izango dira lan egiteko, eta horregatik langabezi tasak behera egingo du. Azkenik, kontsumoko prezioen indizeak, herrialde bateko produktu eta zerbitzuen prezioen gorabeherak izango dira. Inflazioa deituko diogu baita ere. Inflazioa kontrolatu beharko da prezioen gorabehera asko ez jasateko, eta ekonomia egonkor mantentzeko. Hiru kontzeptu hauek sakonago aztertu eta ikasiko ditugu hurrengo gaietan. Hasteko, ekoizpenaren adierazle garrantzitsuena, barne produktu gordina, sakonki aztertuko dugu, bai eta nola kalkulatzen den ikasiko dugu ariketa baten bitartez.